Bueno, egia esan ohore bat da, ez, pregoilaria izatea, oso eskertuta nago bozketan parte hartu duten guztiei eman nahi nizkien eskerrak, eta, bueno, saiatuko naiz pregoi hori polita eta mezu zehatzak ematea, ez? Alde batetik gustatuko litzaidake esatea oso pozik nagoela Galdakaoko sorkuntza eta kulturgintza talde eragile horretan parte izateagatik. Eta, bueno, jai hauetatik espero dudala da, giro osasuntzuan ospatzea. Eta orkestra zuzendari bezala daukadan erronka, proiektu berriei ateak zabaltzea eta hemen gaudela esatea. Egia da, ez didatela eskatu luzera konkretu bat izatea, ez? Baina nabarituko dut aurrean daukadan jendea entzuten dagoen edo ez, orduan saiatuko naiz aurrean daukadanen arabera moldatzen pregoia. Santakurtzeko jaiak niretzat beti dira gauza berdina. Beti daukat kontzerturen bat herrian bertan, orduan ateratzen naiz, juerga egiten dut, baina ia beti hurrengo gunean edo entsegu bat edo kontzertu bat daukat, orduan beti, erdizka nabil hor, jaietan hurrengo eguneko kontzertuan pentsatzen. Gora Santakurtzak!